Orain etorrikoan aiskidea, bide luze bat egin du, onintzatortzeko, Baxena Parra bera, Baxena Parroan dagoen kantaririk onena, oso ezaguna, han, hemen ez duzu ezagutuko, baina han oso ezaguna da, kantu mordo bat egin ditu, ez dira entzun, ez dira konak, minio egin baditu, Pantxoa Tapello Unibertsiadean bekaduna eta tesi asko egindakoa, Manes Dominitxinen du izena, eta Manes. Manes? Eikadaz, Juanes, Manes. Baina esketan zereta, nire ikumuna jundada dut izoztitxe dut itxe! Otarra aldeko da, eta... Iste! Bai, Janik! zatozpite. Makineria ez dela gilean! Zer? Makineria ez dela gilean! Ni ez badea, unibertsean, zaude. Eta unibertsitatean! Bite untxaldua! Ego da, eba bidekoa! Kantaria da bera, Ba, eguteko ba! Nabaleneko, Eurovisioneko autagai izan dagoa. Ba, eurovinia zehazia! Bai, zintzak dut izan! Eta zeba! Bai, ba! Eurizia zuzabia zintzutira! Bueno, ahora te diu personajetako bat, zan. Manes Dominitxinen. Zertu duzu instrumentuek? Instrumentazioan. Hona hau zure lurraldekoa da. Hame, xuntxazira? Xuntxa. Xuntxazizte... Kolpaturik bat. Xuntxa da, gaia jartzen dizi. Jarriko dizut gaia. Xuntxa. Bueno, lehen ogoran aipatu baina berose honetan ere izan da baina gutxi beste ekimen bat. Eta horren ondorioz, Manes oso haserre daude. Haserre? Bai, badakigu zure kantu gehienak emulen daudela zintzilikatuak, zure CD guztiak edozein kalerako alfombra tela gainetan gagoten direla, zegitzen da kopiak. Top manta, topera, ezta? Manta topa eta ezin aplitu. Ba horrekin gutxi, eta badakigu zure laboraria zarela, han zure abereak badituzula. Bai, ez da dituzu abereak, zure ardiak eta brillak eta oioak eta... Kabalak. Xuntxala. Bueno, Gure euskara baita ere, kabalak dira, ez dira abereak, aberez. bueno, kontu da, unibertsitatean aurreko dela gutxi egitutela lehiaketa bat. Arrautzak nor urrutira gogoa lehiaketa. Eta zure oioen arrautzak erabili zituen, eta jakaro, zure CD-ak kopiatu, eta zure arrautzak kendu, eta zartarako eta hortarako, baina zaude oso haserre, amets, unibertsitateko zuzendariarekin. Kolpatuan. Bai. Ja ez dakizu etorkizun baute duzun. Untxala. Untxala. Ni azten ez beraz. Bai, zutak duzu. Bazen garriz bat. Oso posik abesti hau kantatzen gidularik utxatuzkuz. Abestiak hola zioen. Nere herria oso polita da, nere herria oso polita da, baita nere bizia ta nere izatea, baita nere bizia ta nere izatea. Abesten beti pozik lagun taldeari, abesten beti pozik lagun taldeari, erakutsi nahiean nere poza, erakutsi nahiean nere poza. Baina iritsi da garai bat, berriz ere, garai bat bezala, inilo tempore diktatortiz bezala, non unibertsitateko zuzendari horiak, demokratikoak, ez bere ikasleei
amuletik izteko enea abestiak erraitzen dio, baina ez bakarrik hori. Ez dizit, ez, oioa gauzak botatzen artegia. Ez, atearen agauzak dira olakoak, eta hori beretan, utxatxotxutx. Samingarria da, eta mesedez, agapostua ere maidazu, molde horiek, kenitazu, bertela, ene kantuekin gerra izango duzu. Bai, sako nola, bai. Profundo. Zertara dator hainbeste notan, hainbeste kantu garrasi, ez ote duzu eskubidetan dirurigan irabazi. Ta olioa gautza ta ateenak bukatu direla kasi, ostrukaren agere badauzkat oraindik ez gara hasi. Agapostu eman eta oraindik ia hartzen ari da, utxatxotx. Benetan, halako moment horretan agabosa ere estabilutxa hautsak kolpatua da ere bihotza. Beraz, así que ya que pues utxatxotx zuzendariak ez ditin ene hitzei, ene erranei kasu egiten, beraz, zuek, estudiantak, alumnos, egin kasu, eta entzun molde bereziz, molde egokian ene kantu eta aberti gazak. Mil esker. Lehen aldiz gaur ikusi zaitut lehen ezin dudan ezagun, baina hau da tipo raroa denek aitortu dezagun. Iparraldean guztiak ala baldin badira euskaldun, gaur ulertu dut Boloniara zergaitik joan behar dugun. Beraz hemen duzue gure zuzendari Bolognesa, edo Bolondresa, batek jakin. Baina egia da gure herria utxatxotxutx aldatzen ari dela. Nork ez ditu oroitzen gure abertzi zaharrak. Eskua herria, eskuara, eskuma eta eskuera, eskuartu, eskua eman, eskua sartu, eskua da. Bendita, ibaia, erreka, lakua, pantanoa, eskuareti japa. Beraz, ez etxi, eta ene abesti ene kantu zaharrak, iraun dezatela utxatxotxutx Mikel Laboaren bezala gure oroitzapenean. Mi esker, aio, eta nahi baduzu erantzun, baina hori ez baduzu erantzuten. Mi esker, eta aio kite utxatxotxutx. Erantzun baina. Egia esan nahiko tristea zure gaurko atz-hotz utza.
Eta aurrera konponbidea bilatu beharraren funtsan. Handuzu irtera atea partitu zaite aruntza. Hartu itzazu zure arrautzak agurreta izan untza. Arreitazu ambulantzia errezenez. Izan untza, mi esker eta bakizue erran minaiz manez dominikine buamia, minaiz manez dominikine zirtila, mi esker eta Korea Euskadi hasta Kalkuta. Aio!